Oker txakurra da, hori da bere azken diskoaren izena, horri buruz eta gauza gehiagori buruz ere hitz egingo dugu. Biba Javier Muguruza! Apa, Javier! Arratsaldeon. Ongi etorri, Javier. Ongi etorri. Apa, Javier, eskerrik asko. Tira, gustora zatoz, lasai zatoz? Bai? Bai, lasai nago, bai. Bai. Esan dugu, ongi etorri, lehenik eta ben bibazuekeko geltokira. Gustora ere bai, ze badakizue askotan enezela etortzen, osea. Gaurko esan dut bai, esko eman dut. Gaur bai. Gustora eskertzen dizugu. Sentitzen itzelako. Eskertzen dizugu. Oker txakurra da, zure azkeneko lanaren izenburua. Hau ere itxialdian sortutako lana omen da? Zema lan sortu den itxialdian, ez da? Ez dakit, gure kasuan hala izan zen, bai. Martxan jarri ginen, erdi kasualidadez diot, ze Iñaki Irazukin hizketan, ari ginen aur literaturari buruz eta bar, eta halako batean, onomatopeiak eta orduan berak aipatu zidan, ideia bat zeukana, ez? Bi ateen arteko elkarrizketa, surrealista xamarra, ate zarra eta pixua eta karran egiten zuen, ate horrek eta besteak erantzun egiten zion, ate modernoago bat, finagoa, eta iruditu zitzaidan ideia liluragarria, eta plantatu nien Iñakiri, plantatu nion, ia animatuko tezen, letra gehiago bidaltzen eta hola, bio genbiltzan, badakizue, konfinamenduan eta nahiko jota, eta nik uste dut izan zela laguntza nire kasuan bintzat, eta badakit Iñakiren kasuan ere bai laguntza handi bat, hortan, murgildu alizatea, ez da, proiektu horretan. Beraz, ideia horretatik abiatu zen esan dezagun, zergatik oker, zergatik da txakurra, edo zergatik da txakurra oker, edo nondik dator hori? Bai, oker txakurra da. Oker gauza ezberdinak izan daitezke, eta kasu honetan argituz bezala, txakurra da, Da, modu tonu moretsuan, ez? Zergatik oker, hor zenbait animalia agertzen dira, diskoan zehar, eta, polita iruditu zitzaidan, ez dakit, ointxe bertan enuke jakingo esaten zergatik txakurrak eraman zuen titulua, ez dakit. Katu ere izan zitekeen, ez? Katurik ez dago. Horrek ere izango du arrazoiren bat. Gaizki izena mateko txakurra eta katuaren artean, ez? Hoize. Zenbat abesti topatuko ditugu barruan, jendeak jakin dezan pixkatxo bat, zer topatuko dugu barrean? Onomatopeietatik abiatu zinela, aipatu diguzu? Bai. Animaliak daudela, aipatu diguzu? Onomatopeiak ematen du, joko ondila ematen du. Umei begira eta onomatopeia magikoa da. Goratzen bagara pixkat, harremanetan jartzen bagara gu izan dako umearekin, Iñaki Irazukal esaten du. Berak idatzitako letrak direla, baina bere barruan bizirik dagoen umearekin elkarlanean, ez? Iruditzen zait oso polita. Orduan, 10 kantu dira guztira, eta saltzen dira animaliak, onomatopeiak, eta batez ere begirada berezi hori, ez? Iñakirena. Niri ikaragarri gustatu zait hori begirada hori. Gaia, izan daiteke, txakurran historiketa bat, izan daiteke ez dakize gertatu zaiola elefantetxo horri, baina kontatzeko modua eta berak nola ikusten duen, asuntoa, niretzat magikoa da. Hitzoiek, onomatopoi horiek magikoak dira, aipatu duzu ikuspegi begirada hori ere bai. Bai. Eta horri nola lotu musika? Nola musikatu duzuen magikotasun hori? Nik hasieratik banuen interes berezi bat, batetik alaia izan zedin, baina alaitasun sosegatu bat edo eskainiz eta ez, iruditzen zait obsesibo xamarra gainera joera hori nagusiena, umeari beti, zalaparta eta zitazioa eta buila eta ez da zer dela eta, baina joera hori izaten dugu. Eta nire iruditzen zaitu umeak behar duela justo kontrakoa, behar duela batzara, lasaitasuna, eta hori guztia. Orduan, alaitasuna, nik uste dut alaiak direla kantak, baina uste dut badagola sosegu bat. Hori izan da helburua, gero ez dakit lortu dugun. Orduan, nola beti bezala, hitzak jaso, pianoan jarri, lanean konposatu egiten dut pianoan, nahiz eta nire instrumento hauzaratik akordeoi izan, baina konposatu normalean pianoan, gitarra zeo zer. Eta gero harremanetan jarri, oizko musikariekin, Mikel Aspirozekin lehenik, moldaketak eta pixka bideratzeko. Musikari handia.
Bai, claro, hortan ere, begira, beste Jamona apustu, eginda, ez? bai, beste apustu bat izan zen, ez? Alaitasun patzaratzua eta ez ematea bigarren mailako tratamendua, ez? Umentzako diskoa eta, bueno, hartu eta ez, Jean-Marie Ecai, Mikel Azpiro, Luxuzko banda, osea, nago, bueno, uste dut, nabaritzen dela, ez, nahiko entusiasmatuta, disko honekin, uste dudalako lortu dugula, umentzako disko, a ber, nik ezin dut esan maila hundikoa, baina bai, tratamendua bintzat izan da, Eta helburua. Bereik merezi duten modukoa. Gure ikuspuntutik, bai. Hori izan da, gero ja lortu ez Izen lortu. potoloa bota dituzu. Izen potoloak, musikari potoloak. Denis Benarroz, perkusionista, esan nahi dut lehenengo mailako musikariak, ez? Umeentzako disko bat da, Bai. baina helduontzako ere balio du, edo gure barruan dagoen, helduon barruan dagoen umearentzako ere balio du? Horitxe bota zuen Iñakik aurkezpenean, ez? Esan zuen, umeentzat eta helduentzat baldin eta barruko umea baldin baduzu bizirik edo kontaktua baldin bazaude ume horrekin. Denok ezagutzen ditugu helduak, sekulako geruza dutenak, hor umea ez duzu ikusten, bueno, hola inda ere, ez duzu ateratzen umea. Eta kontrako ere existitzen da. Baina kontrako ere bai, ez? Agerian dagoena, ez? Daukana hor umea, hori lehenengo begi kolpean ikusten duzu umea. Orduan, heldu hoiei ere zuzenduta dago. Dena den umeek asko agintzen duten gizarte batean ere bagaude, ez? Umeei gustatzen bazaie, ongi hasten gara, ez? Bai. Bueno, momentuz, testigantza onak jasotzen ari gara, koreografiak egiten hasten direla eta onomatopei horiekin, eta bueno, seinale ona da ikusiko dugu. Harrera ona daukala. Aipatu dituzu onomatopeia batzuk ez, ateena, baina bueno, nire gorputza, harriaren hiztegia, bueno, orain oker, ezta? Zergatik esaten duzu? Bueno, diska zure aurreko hasieratako... Ari naiz adarra jotzen, da bakarrik, horregatik esaten dizunez, humore pixka behar delako esaten duzu. Ez da, humorea, ez da? Bai, ni sosegatuta geratu naiz, zure diskoa bezala. Bueno, zure aurreko lanak aipatzen ari ginen, ez da? Bai, barkatu, Aurrei zuzendutako aurreko lanak, hasierak aurrentzat, orain berriz aurrentzat, baduzu zerbait aurrekin. Bai literaturan, bai musikan, bietan abiatu nintzen umentzako lanekin. Galdetzen badiazu zergatik, ez dakit. Baina kasualidad ez da izango. Bai literaturan eta aurrei begira, iatzik testu bat, 6 lagun, 6 sekretu. Umentzat musikan, ume musikan, aur musikan esaten da normalean, jaja. Bueno, nik uste betidanik izan dudala, ikasteko orduan ere pedagogian sartu nintzen, gero utzi egin nuen, baina esan nahi dut, hor bada kezka bat agerikoa, ni izandako umearekiko, umeen inguruan badaukator kezka bat, saiatzen naiz, batzutan ahaztu egiten zait, baina saiatzen naiz, pixka makurtu eta ni izandako umeen alturan jarri eta hor beste ikuspuntu batetik errealitate ikusten. Eta nolako umea zilen zu? Zu izandako umeaz ari zara eta? Merezia, leheno jajaja egin dut eta begira, orain taka, hori... Orain jojo. Orain aber nondik atea zen. Nahi zen, nolako umea. Sokorro, asko baldintzatu ninduen... Begira, 5 urtekin hasi nintzen akordioa jotzen, ezta? 7 urtekin Tilburren nengoen Holandan, Europako txapelketan. Hori entzuna dauka, txapelketatan, eta bilitakoa zaela, akordea hondiarekin. 7 urtekin telebista espainola jotzen, esan nahi dut horre guztiak, alde ona izan zuen, ez? Nik uste dut lagundu zidala bideratzen, hainbat kontu eta musikaren bidez. Baina disiplina lar, igual. Baina disiplina, exigentzia... Horrek azkar heldutzen du umea, horrelako bizipen batek. Bai. Hori delatan ikuste akordearekin ere, izan ditudala nik nire gora berak, ez? Garai batean utzi egin nun, gero berriz ere hartu eta zenbait kantutan eta lagundu akordearekin, baina instrumentuarekin ere izan ditut nire... Nik horrela ezagutu zintua, Jose Herripian jotzen eta akordeekin. Claro. Taula azpian eta zu goian, da ni ikusten. Bai. Ari nintzen ja adiskidetzen berriz ere. Auspoarekin. Bueno, dena den, hau ez da azken aldian argitaratu zuen edo aurkeztu zuen lan bakarra. Iazko udazkenean, Bernardo Atxagarekin argitaratu zenuen, geltokiak izarretara disko
Bai. liburua. Iazko udazkenean izan zen, gero, badakigu izurrita etorri zen, eta hori dena, pixka bat zer gelditu zen? Berriz aurkezteko gogo zaude, berriz pixka bat zabaltzeko gogo zaude? Bakizu, disko liburu berezia izan zen, enkargu bat izan zen. Barnasantz Festivalak egindako enkargua. Orduan, zertan zen enkargua? Disko liburua eta aurkezpena Katalunian, Bartzelonan eta Bilbon, Euskal Herrian. Zer gertatu zen, justo txiripaz egin genuen Bartzelonakoa eta ja egitera gindua zela Bilbokoa, aste horretan bertan, dena bertan berak gelditu zen. Martxoan goratuko zaite. Martxoaren 16ko asteburu inguru hortan. Hortze. Eta, oain arte, datorren ostiralean egingo dugu, Bilboko berreskuratu dugu, eta, gaitzerdi. Eta orain desiatzen, ezta? Egongo zarete? Bai. Lehen pilatutako gogo horiek. Bai. Hombre, gaina atzaga aipatu duzue, baina banda ere, hor daude Kai, Azpiroz, Gomez, Mikel Artieda, esan nahi dut, banda hori da lokomotora bat. Orduan ateatzen zera eta horiekin abestea ez da. Zelan egiten duzu Mikel Ekartzeko Jereztetik ona? Zelan egiten duzu, hori izaten da. Eta nahi duzu kontatzea? Hor dabil, ez? Hor dabil. Bai, Jerezen dabil. Bueno, ni kontratatu nuenean disko libururako eta hori hemen zegoen, Ordua bere problema da, Bertan egon nintzen beharekin eta aipatu zian. Zelan zeukan zurekin kontzertu Euskal Herrian etorri barzela. Bai. Musikari aparta. Bai. Eta pertsona. Eta nolakoa izango da kontzertua? Zer motatako kontzertu bat ikusiko dugu? Ez da izango zehazki diskoan ematen duguna. Diskoan adibidez atzagaren parte hartzea da testu bat, niri idatzitako testu bat, ez? Alfabetoa muguruzarentzat, edo muguruzari idatzitako alfabetoa, edo lako zerbait. Eta zuzenetarako egin duena da moldatu eta bota beharrean horzea hori, alfabetoa, testua, ez dakit bosei horri aldeko, horixe da alfabetoa. Entzuten ari gara. Zetak eta ek, haize bat osatzen dute eta alfabetoan aurrera nara bate, emeraino. Eta hemenago, hemen, eta heme da, Muguruza, Javier. Hemen zarazu? Muguruzak aparteko musikari batzuei deitu ziren eta hala, Mikel Azpiroz, Jan Mariekai, David Gomez, Mikel Artieda eta berberak estudiora jozuten 2009 garreneko udaberrian, diskoaren izena, geltokiak izarretara edukia, 15 euskal musikaritek iraganean arbiteratutako. Bernardo Atxaga entzutea. Bai, horixe. Hau diskoko bertsioa da, esango dugu? Hori da. Eta kontzertuan beste zerbait izango da. Horixe azaldu behar nuena, gero ja zuzenekoetan moldatu egiten du eta pildoratan ematen du zatitxo batzuk, beste enfoke batekin, egokituta, ez? Kontzertuetarako. Bestela, kantuak dira, kantu horiek, diskoan azaltzen direnak, musikari horiekin, eta ez dakiz zer gehiago esan. Kantuak, badugu zerrendatxo bat, Zaharra Zara Bilbo, Izarren Hautsa, badira 3 aste eta abar. Zergatik aukeratu zenituen abesti horiek eta ez beste batzuk? Zertan oinarritu zenuen aukeraketa? Proiektu hau alde batera, ohore bat izan zen, ez? Festivalak enkargatzea, ardura hori ematea, baina bestaldetik marroi bat izan zen, zen, gero. 15 kantu aukeratzea, izatea, errepaso bat, euskal kantagintzari hartu hamarkadak, eta esan, ui. Hor ze irizpide markatzen ditu artistak, aukerak eta jarri beharko dituzu batzuk kanpoan usteko? Bai, hasi nintzen kantuak entzuten, eta hori kontuatu nintzen ezinezkoa zela orduan muga batzuk eta irizpide batzuk jarri beharrea zegon, eta... Zure estiloa eramatea ere, zaila izango zen, igual. Zailena horixe izan zen, begira. Bai, ze gauza batzuk zurea hotzean entzutea, nahiko arraro egingo zitzaizun, da beste batzuk ondo, eta... Bai, alde musikaletik lehen esan dut, lokomotora horrekin aritzea errezea izan da, baina... Zeure egitea. Nere terreno eramatea... Eroso egotea hori kantatzen. Claro, zenik gaina barneratuak nituen kantu horiek jatorrizko bertzioan. Hauxe bera entzuten ari garena, ez dakit edo laboarena, edo bestia, edo leterena.
Orduan, eamatean, nire terrenora, bueno, lanak... Zu ondo sentitzea zeure buruarekin. Bai, sufritu nun, Bai, imaginatzen. Bai. Denontzago izaten da, ez? Besteen kantu bat interpretatu behar dugunean, denontzago izaten da hori. Bai. Pagatu beharreko, ez dakit. Baina hain egile desberdinak izanik, bueno, en fin. Eta garbatzeko orduan ere, en fin, kosta egin zitzaidan pixkat. Tira, Geltokiak Izarretara disko liburuaren aurkezpen kontzertua izango da beraz Bilbon ostiralean, Bidebarrietan liburutegian, ordua, badakigu? Bai, arratsaldeko Arratsaldeko 7:00. Bai. Arratsaldeko 7:00. Hortxe jendeari gonbita joan dadin. Bai, eta nahi duena, bueno, mugi dadila, ze agurtzeak daude sarrera gelditzen dira, badakit oso gutxi gelditzen direla. Azkar, eta korrika, baina patxadaz, soseguz, beti ezta? Oso importante. Soseguz. Hortxe, 1984, 86 eta 2000 urteko irudik ikusiko ditugu. Eta ziko geha 2000 gokin. Urte hortan ze gertatu zen? Oaintxe... Hainbeste gauza. Diskoren bat kaleratu. Diskoren bat kaleratu... Jose Ripiau, esate baizut? Amaituko zen 2000 urtean amaitu zen Jose Ripiau, bai, urte hortan, alkarrizketan aipatu behar da, Jose Ripiau. Bai. 2000 urtean, azaroan lauan izan zen, agurra eman zen duten Bilboko kafe antzokian. Bai, nik uste egin genula Bilbo, Madrid, Barcelona eta Bilbo azkenekoa, bai. Hoi da, Bilboko kafe antzokian izan zen, ja, oindala hilabete, 20 urte bete zian, Jose Ripiau bukatu zenetik. Arrazoia, bai. Hori gogoratuko dugu, bertatik bertara programan nola eman zuen zuen taldearen agurra. Beira. Azken puntua jarri diote Inigok, Javierrek, Asierrek eta Sergiok euren musika taldeari. Jose Ripiau taldeak agur esan digu. Parranda handia baita batzuen esanetan. Bai, ni badukat arazo txiki bat, bihar partidua daukagu, trinketean, eta orduan, oreka hori bilatu behar, baina, bueno, parranda egingo dugula dudik, gabe. Jose Ripiau. Talde handia, bai. Talde handia, Bueno, politak, oroitzapenak eta joder. Trinketean, irabazi egintzen duten, ala galdu egintzen duten? Naiz oroitzen, baina, bueno, hori trinketean urtetan egin zen, Jose Ripiau, eta maitatua zen taldea benetan, Nik ikusi nituen zuzenean irukote bezala. Nik ere bai. Hasieratan. Hasieratan, claro. Han Santutxuko jaiatan, Bilbon. La Campo del Muerto da horretan jotzen zegoten, Uztaileko jaietan goatzen nahi ondo. Oso despistatu naiz, esan dut lehen ere. Ni zure aurrean akordeia zelan jo eta hola, Bai, iruditan ikusi dugu, bete-beteta, kafe antzokia, sarrera guztiak agortu zian, izan zen hori, kriston izan zen. Bi emanaldi izan ziren azkenean, ez? Bete eta uste dut bigarren bat egin zela, ez dakit. Baliteke. Ez egin kasurik, Guk azkenekoa, hor jarri duguna da azkenekoa. Gaur egun bezala, bat eta gero bestea, eta gaur egun. Polita hain hori guztia ez altoka eta joder. Bai. Bueno, gero beste sorpresa bat badago, baina tartetikan, 84, uste zure irudinik zarrenetakoak dira eteben, honi behintzat zarrenetakoak aurkitu ditutenak. Eta 84an zuk kaleratu zenuen zure bakarkako lehenengo diska. Bosa barruan bai. Bosa barruan, hori da. Orduan hori gogoratuko dugu. Frontoian ere irudi batzuk ikusiko ditugu, esan zen ibili zinela, bueno, 84an Iparra programan erreportaje bat egin zuen, zenbat urte zen dituen zuk orduan? 33. 33. Ikusiko dugu, Javier, 33 urtekin, begira. Javier Muguruzak ikasketa musikalak 5 urterekin hasi zituen. Gaur egun Javierre kantari gisa buruturiko lehen lana aurkeztu du, Boza barruan izeneko diskoa. Mendiko gizona ez bada, jisten denia. Nik tentazio ondia neukan, gero eta ondiagoa. Zerbait egiteko intimoagoa, xumeagoa edo sinpleagoa, ez da? Hitzari garrantzia berezia emanez, eta, bueno, azkenean animatu naiz, eta hor dago diska, ez da? Hori zubietan zen? Ikuste bai ez? Bai. Iruditu zait, bai, zubietan zela. Nire jokatzen zenuten orduan. Zin, bideo horrein dititzekin eta zin du jokatu, eta ikara bere gustatzen zait. Bai. Bueno, anaia Fermin ere aritu zen urtetan, eta guraita
zena, sekulako pilotaria, trinketean eta, en fin, hainbat txapelketa irabazitakoa eta... Familian ikasitako orduan, ez? Bai, pilotazaleak izan gara amorratuak. Tira, ala ere musikaz ari ginen. Bai, barkatu. Hori izan zen... Ikusi hor pilotan eta emozionatu ginen. Emozionatu gintzala. Hori izan zen zure lehen diska bakarka. Eta geroztik ze ibilbidea egin duzun? Haze... Zen xamurra izan, Salto hori, esan nahi dut hor mekanizen zen nik, kanta komposatuta, bai, baina jartzen nun, kantari bat, eta benga, nik gitarra eta akordia jotzen nun. Baina alako baten esan nun, jode, venga, Javier, venga, animatuta gauzak nahi interpretatu zure erara eta nahi duzun bezala, eman, eta ausartu nintzen ja, bueno, 83an ja martxan jarri, eta 84an argitaratu. Ez dakit galdera zein zen barkatu. Ez, hori, lehenbiziko diska izan zela bakarka, geroztik ibilbide luzea izan duzula. 26-27 urte pasaituzu, geroztik. Bai. Bakarka. Gustora hartutako erabakiakin, bakarkako hori probatzea. Bai, beti esaten dut, nire ibilbide horretako edozein disko hartu eta sinatuko nukela berriz ere. Ez da txarra hori. Jakina, kantu batzuk gehiago gustatu eta hori beti gertatzen da, baina... Hori beti izango da, baina, bueno. Mekanizientzekin, bueno, hor denetik egon zen, hor ez dakit dena sinatuko nu. Baina, ja, bakarkako ibilbideaz pozik nago, bai, gustora. Vale, bukatzeko, 86, bi urte aurre ingo dugu, 86ko irudiak, eta berriro Jose Ripiau gogoratuko dugu. Abesti, ez dakit, ezaguna mintza bai, Margarita. Ai Margarita. Abesti bat egin zenuten, 86an, eta oin ikusiko dugu bideoklipa. Bideoklipa egin zenutena Dominikar Errepublikan izango balitz bezala grabatu zenuten, uste Deban grabatu zenutela berez, ezta? Uste baiet. Deban izan zen, baina bueno, Dominikar Errepublikan izango balitz bezala, Inigo, zu eta Sergio, irurogor dandi, elegante jantzita, eta ikusiko dugu bideoklipa nola izan zen, eta aurretik making of ere bai, bilak. Beira. Ay Margarita, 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 ay Margarita. Hau ere sinatuko zenuke? Orain? Bai, baina sombrero horrek ez dakize pintatzen. Izango zen Inigo oso pertsona umoretsua zen, eta oso gamberro zamarronen, gamberro ez, baina oso puntu biz komiko hori bazuen, eta ez dakit, berak eteako zuen sombrero hori, ez diot ikusten gaina loturarik Ripiau espirituarekin. Eta Patxuko lagundu guzun gaina, ez? Seguro. Patxuko lagundu guzun horretan. Sergio beti prest. Hori ba. Beti prest. Makile ureta bota du ikusi du, baketa. Jon Garate, eskerrik asko. Zuei. Dominikar Errepublikaran Jon Gara gortzurekin. Horixe da. Debati pasata, eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Bueno. Eta lehen zuk aipatu zu Inigo, Inigo horri ikustea gauza handia dela, ez da? Bai. Orain ere hain olako vitalidade horrekin, ez? Horixe hain indartsu ikusten dut, eta salto eta brinko eta hain animoso, egiten dizu. En fin, zirrara eragin. Zerbait sentitzen da, ez da? Zerbait. Oraindik urtebete pasatu da, ez? Urtebete eta orduan hor dago oraindikan zauria, ez? Bueno, joaten dira gauzak, pixkana demorak asko laguntzen du, eta dolua zaiatzen nahi naiz, alik eta hoberen egiten. Baina, bueno, holako aizkorada bat, ze hori ez da kolpe, hori aizkorada da, joan behar da, poliki joan behar da. Lehen esan duzu, itxialdian adibidez lagundu zizula sorkuntzak. Kasu hontan ere, doluan ere laguntzen du sorkuntzak. Mikel Urdangarinek adibidez bere azken zedearekin aipatzen du. Bai, laguntzen du. Karo, ja, hasi zaizkidia iristen, ez? Mezu batzuk ja eta jode, hobea den, 20.021 eta holako mezuak eta nire baitan pesatzen dut. Ez da, txarra izan da dudik gabe, baina ni natorren lekutik etorrita ez dut dena kontatuko, ez? Baina niretzat 2019 izan zen
urte madarikatu bat, bukaera bakarrik kontatuko dut, ez? Inigoren martxa, nire ondorengo gaixotasuna, ez dakit ondorioz edo ala esan zidaten medikoak, ja defentsak lurrean, eta bueno, gaixotu eta ingresatu, eta tratamendu luze bat, eta pandemia etorri zen. Esan nahi dut, dena izan dela, kosta egiten zaizu sinistea ere, ez? Batzutan azten zara, eta esaten duzu, a ber... Ergatik guzti hau, ez? Eta sinistu behar da, ez? Hau dena gertatu dela, baina posible aldain tarte laburrean. Orduan, bueno, ni hortik nator, ez? Eta bai, lagungarri izan zen. Alde hortatik ere nik uste lagungarri izan zela, proiektu batean zebestela konfinatu eta etxean, eta... Bueno... Bai... Eta proiektu, ez dakit, ilusionante bat edoikia, ez? Umeentzako, eta net esan. Ez eskorra edo, izan leike, ez? Barneatu zure berri txarroiek edo, eta nolabait kaleratu kantu eskorrak edo eskorrantzekoak edo, ez? Hori da. Tristeak edo. Hori da, tristeak, ez? Alaiak. Hori da, umeentzako proiektu bat. Irrifar batez, ez? Nolabait, ez ja, baina bai, irrifar batez. Egindako abestiak, ez dira abesti tristeak, kontrakoa. Horregatik. Gero apustua izan zen, alde hortatik ere, bitxia, ze oain arte nire apustua beti ume batzuk kantari jarri eta hoiekin. Baina oain gontan nahi nuen guk Nieves Arileak eta biok abestea, ez? Eta helduok gara hor kantaria saltzen garenok. Alde hortatik ere, bueno, beste apustutxo bat zegoen. Eta... Bai, dudik gabe. Beraz, terapia bezala ere ondo etorri zaizu, ez? Pixka, terapia bezala, norberaren barrua pixka. Bai. Nik uste terapia hitza artistok eta musikariok eta oso erraz erabiltzen dugu. Esaten dugu askotan terapeutikoa dela eta, bueno, neurritxo batean, baina ni terapia hitzari errespetu handia diot. Behar bada nire, bueno, gertuko zenide bat hortan aritzen delako profesionalki eta ni badakit hori direla hitz potoloak. Eta uste dut erraz erabiltzen dugula, ez? Salbo konduktoa arduan. Laguntzen du, bai, eta alde hortatik terapeutikoa da, bai, ados. Iritsi gara oker txakurra da zedera, egin dezagun bixi horreraino iritsi arte zure ibilbidearen jarraipentxo azkar bat. Zu hasi zinen, 1980 urtean Les Mechaniciens taldearekin. Hasi zinen talde horrekin? Zure lehenbiziko taldea izan zen? Jaja, 89an publikatu genuen, Bai. Eta gero ja lehenengo taldea, bai. Beraz, lehenago hasi zinen aurrekin. Ordurako kolaborazioak eginen nituen jende askorekin, akordioekin. Esan nahi dut, ni aritu nintzen, Xabier Letekin, Imanol, eta gero rockeroekin, kortatu zarama jende askorekin. Zazpi urterekin txapelketetan bazeunden, pentsa zema demora izan duzun. Hori ja beste zirkuito bazen, ezta? Gehiago partitura, klasikoa. Eta ja, nera bezaroan eta hasi nintzen beste etapa batean demagun, Nik uste biak izan zirela interesgarriak, oraindik nire oraingo ikuspendutik ikusita, bien uztarketa, bueno, politia izan dela, interesgarria izan dela. Improvisazioa lantzea, beste zera hori, ez? Bai rockeroekin, bai kantautore hauekin. Klasikoak eta talde bestelako estilo horietan barneatzea akordia ez dakaz ikusi. Ikastea akompainatzen laguntzen, kantari bati. Beste lenguaje batzuk ere. Bai. Eta gero Mechaniciensetik Josierri Piau aipatu dugu, ez? 84tik 2000ara Josierri Piau izan da zure ibilbideko beste zutabeetako bat. Bukatu zen Josierri Piaurena, erabaki hori nondik nora etorri zen edo... Neiz goratzen, sekulako arrakasta izan zenuten, Josierri Piaurekin. Bai, arrakasta, hemen arrakasta hundila eta Katalunian ere bai. Katalunian, gaina, ni biltzen nintzen bakarlari gisa, gure broma izaten zen, hiruan aion arteko broma izaten zen, gainera, noiz masia bat edo erosi beharko dugu, ze hiruan kasuan, Katalunian beti izan dugu oso harrera ona. Ni bakarlari gisa, gero Ripiaurekin, Fermineke bai, esan nahi dut, beti izan dugu Katalunian zerbait. Nuke jakingo esplikatzen zer, baina zergatik bukatu zen, ez dakit. Inigo zen, Josierri Piauren liderra, eta berak ikusiko zuen hor aldatzeko beharra edo registro, elkarrizketa batean, 2015ean edo kontatzen zuen, nik hilezkeroztik gero egindako repasoan eta kontatzen zuen nola garai txarra pertsonala, hor krisialdi bat edo,
bizitu zuen, eta nahi zuela behar zuela beste zerbait gogorragoa eta distorsioak eta orduan Zagarroi taldea montatu zuela, eta ez dakit zehazki ze, baina, bueno, gauze normalean bere denbora izaten dute, ez dakit. Les Mechaniciens, Joxe Ripiau, eta bakarka ere aritu zara. Bien bitartean eta ondoren, eta bar, zer ematen dizu taldeak eta zer ematen dizu bakarkakoak? Ez dakit zer esan. Desberdina, ja. Txiltasun luzea, ez, telebistarako. Inorrek interesgarriago egiten du erantzuna. Erantzuna, bai, zai gaude. Bai, horregatik grazia egin dit. Bueno, nik uste oso jardun desberdina direla, ez da? Hori Iñigok ere grazia hondiz, igual, ari naiz gehiagia aipatzen, Iñigo. Baina, bueno, orain gogorra etorri zait bere aipamen bat nola esaten zuen urtetan aritu zela bai kortatu nego horriaken eta hola musikari gisa, eta gero alako batean ja bere proiektu montatu Joxe Ripiau eta erdiak frontman, eta esaten zuen, bueno, hasieran egin zitzaiola oso gogorra eta, bueno, kosta egin zitzaiola hor ateratzea. Orduan, bueno, nik uste du jardun desberdina direla, ardurak, dena, zu atera zaitezke, ez dakit, egun batean Imanolekin edo Xabeletekin, eta momentu batean konfunditu, eta, bueno, hor zeuden beste krak haiek, Carlos Jiménez, eta... Baina zu konfunditzen bazara letran adibidez, zuek badakizu hori, hor zu konfunditu zera eta jende guztia konturatu da hankasartze horretaz, ez dakit, gero zure ibilbide horren arduradun nagusia zara, erabaki batzuk delikatu xamarrak ere tarteka tokatzen da hartzea. Egin behar duzu dena, promozioak, ez dakiz zer, aurrera eramatea. Bai. Kantu bat bukatzen denean hitz egin mikrofonotik, kilkerrak ez egotea, publiko artean. Hori da. Ez guzti hori, ez? Asko hitz egiten du gainera nik kantuen artean, badut joera. Ez da gauza berdina inguruan, zu erortzen zarenan inguruan krakak edukitzea edo bakarrik krak egitea, ez da? Ez da gauza bera ez. Eta etorri egiten da, bakarkako hori autu bat da, ala sortu egiten da bakarka ibilbide bat astearena? Ez dakit, leheno saiatu nahiz pixka eta saltzen, hor barne behar bat edo banuela, ez? Nahi nituen letra horiek eta doinu horiek nik nire erara abestu. Naiz eta hoain azkeneko zea horretan, proiektu horretan, nire era ekarri beste batzuen kantak, ez? Baina hori salbuespena izan da. Enkargoz egindako gauzak izan dira, Leonarkoenen omenaldi haietan eta, oso esperientzia edarra izan zen, hor aritu ginen nazioarteko jende askorekin eta bertsioak Jackson Brownen omenaldian, Julen Lekonaren omenaldian, hor bertsioak egiten dituzu, baina, karo, kasu honetan izan da disko oso bat. Eta, egia zen, esperientzia edarra izan da, baina nahiago dut nire nik konposatutako kantuak. Nik uste dut inkonstienteki hor ari zarela ja konposatzen zeure estilo jakin batean, ja. Eta asko zerrezagoa da, norberarentzat kantu horiek interpretatzea. Ez dakite ondo ari naizena saltzen, Nik ulertu, bai. Zuk ulertu duzu, ez da? Ulertu dugu, bai, noski. Agusek ulertu du. Iraganaz hitz egin dugu, baina orain badakigu diskoa eta argitaratu berrituzula, baina beste zerbait baduzu esku artean? Beste proiekturik zure burua geldirik dago, edo ez? Ez, geldirik ez dago. Oso garai berzian gaude, badakizue. Orduan, urte gogor batetik nator, urte oso berezi izan da hau, raroa komentatzen genuen, leheno, kamerinotan. Zer pentsa hundia ematen dizu, esan nahi dut, gero jaten zara beste etapa batean sartzen, ez? Eta gero mundu hau, musika mundua, ez dakit nola deitu, bilakaera izan da, hain handia eta hain beste aldaketa ezagutzen ari gara, horrek ere etengabeko, ez dakit, niri gehiago gustatzen zitzaidan, eta politikoki zuzena igual ez da izango, orain bota borre duena, baina gehiago gustatzen zitzaidan nire ofizio hau, lanbide hau, orain dela 20 urte, orain baino. Zergatik? Zergatik, den aldatzen ari delako, eta orain dela 20 urte zure obsesioa eta zure lan nagusia zen, hitzak, musika, orain egun erdia eman behar duzu autopromoan. Gauza horrorosoa nire ikuspuntutik. Horrorosoa, adjetibo gehiago ere jarriko nituzke, baina ez da komeni. Eta, orduan, kentzen diozu denbora,
zure lanari, gainera narzisismo guk, berezko narzisismo hori izaten dugunez, baina areagotu egiten da, eta ja, emaitza izan daiteke hori horror bat. Itxutu egiten za. Itxutu eta hori ikusten ari gara. Hala ere gu eskertuta, eta amaituko dugu autopromo pixkatxo bat egiten, orduan. Zuen programaren? Zurea. Beno, Oker Txakurra da diskoa salgai, noski, nola ez? Bai. Eta geltokiak izarretara, Bilbo, esan dugu, etzi, ostiralean, iluntzeko 7etan, Bilboko Bidebarrietan. Eta jendea mugi dadila, sarrerak, asko ez dielako geratuko, eta... Ez oso gutxi gelitzen dira, esan dizuet. Hau ez da autopromoa, hori, zuek esan duzue. Baina ni azten baldin manaiz, izango da. Guk egin dugu zure promozioa. Gustora egon zara, Javier? Gustora egon zara? Oso gustora egon naiz, bai. Gusaiatu gara, zu gustora sentiarazten. Enaiz etortzen, bakizue, hemen irudia da nagusi, eta irudia nagusi denean hor peligro batzu daude, baina gustora egon naiz.